bakarra zarela uste dut. Askoren artean ez dago zu bezalakorik. Gure herrialdearen lotura zara, eta hori da hain garrantzitsu egiten zaituena. Hori da azken finean motibatzen nauena zurekin etorkizuneko planak egiteko. Ez nekien zer garrantzi izango zenuen nire bizitzan, baina orain badakit. Bazenekien ezinela nire ama hizkuntza, baina horrek ez du esan nahi nire hizkuntza ezarekin. Nire bizitzaren protagonista zu izatea da nire asmoa. Buruari bueltak eta bueltak eman ondoren erabakia hartu. Euskara, nik maite zaitut.